kontuak asko dira, lan munduan geroz eta gehiago ematen ari dira, botere harreman hori dago atzean, eta arazoak ez dira, ez individualak, ez gizien batzuen jarrerari lotuta. Arazoa, sistema berak, violentzia hori sortzen dula, sistema berak, violentzia horretarako aukerak ematen dituela, eta sistema berak, violentzia hori permititzen duela, ez? Ba, ikusten ari garelako, ba, urten esalatu ditugu nahi bat kasuetan, asko hitz egiten dela tolerantzia esaren inguruan, baina kasuak benetan salatzen direnean, bai enpresarioa eta baita inspekzioa ere, eta beraz instituzioa, kasu horiek aztertzeko, ikertzeko eta kasu horien gainean jarrera positiboak emakumeen alde hartzeko zailtasunak eta oztopoak besterik ez dituztela, ez? Beraz, berriro diogu, sistema bera dela arazoa, sistema pixkanaka eta pixkanaka aldatu egin beharko dela, bidea luzea izango dela, baina bide bakarra hori dela, benetan egoera, egurazko egoera hauek gaindik nahi baditugu. Eta bigarrena oso kezkatua gaude, krisiaren baitan eta krisia baliatuz lan munduan hartzen ari diren erabaki guztiak, emakumeen kontrako biolentzia arriskuak are eta handiagoak egiten dituelako. Hau da, geroz eta lan merkatu prekarizatuago batean, geroz eta lan merkatu individualizatuago batean, geroz eta lan merkatu diskriminatzaileago batean, un emakumeek babes mekanismoak geroz eta txikiagoak dira, emakumeen kontrako biolentzia lan munduan geroz eta handiagoa izango da, arriskoak handiagoak izango dira, babesak asko zebede txikiagoak izango direlako, ez? Beraz, krisiaz baliatzen ari diren lan krisiaz baliatuz inposatzen ari diren neurrien atzean, ezinbestez biolentzia maila handiagoak etorriko dira. Ez dugu instituzioek alde horretatik gaur, bihar, etzi egingo dituzten diskurtsoak ontzat ematen, beraz, norabide horretan, hau diskurtsoetatik anaratago, neurrietan abarmendu egin behar da, eta ezin da eredu bat finkatu, eredu bat defendatu, eredu bat suspertu, eta eredu horren ondorioa den biolentzia sexistaren kontra, ozer egiten ari zarela aldarrikatu hau bezalako egunetan. Beraz, hiru deialdi egiten ditugu, lehenik eta behin, 25eko mobilizazioetan parte hartzera. Mugimendu feministarekin, batera, mugimendu feministaren lidergoa dekin egin behar den borroka honetan, guzti-guztio daukagulako lekua eta guzti-guztio daukagulako erantzukizuna. Bigarrenik, dei egiten diogu langilei, lan munduan, legeriak, instituzioak, babesten ez dutena, eskintzen duten babes hori, bakuk, gure buru antolatu, sindikatuen bidez, gure ekimenen bidez, babesteko. Hau da, emakumeen kontrako jasarpenak, emakumeen kontrako egoerak, emakumeen kontrako violentziaren aurrean gu behu gara, langileak gara, gure burua babestu behar duguna modu antolatu da, modu kolektibo batean. Eta hirugarrena, dei egiten dugu berriro ere instituzioei, benetan, beraien jarrerak aldatuz, politika goitik bera aldatuz, benetako erabakiak hartuz, egoera oneri goita ematen azteko. Euskal Herrian badago, eredu berri bat eraikitzeko beharra, krisiak premia hori nabarren utzi du. Krisia arazo handi bat da, baina nera berean aukera bat da, gauzak aldatzera behartzen gaituelako, eta eredu berri bat eraikitzea izan behar da herri honetan dagoen aldaketa griniari emamartzaioan erantzuna, eta eredu berri horrek. Ezinbestek, emakumeen eskubide guztiak, emakumeak bere osotasunean eskubide jarri izateko aukera ziurtatu behar du. Hor dago, zalantzarik ez eduki biolentzia sexistaren kontra borroka egiteko biderik eraginkorra.